Kaixo Lourdes, egunon. Bai, esan. Zuzea Leioako Txomin Aresti, LHI-ko zuzendaria. Bai. Eta gaur, kalitate hezkuntzaren jardunaldien barruan, aukera izan duzu kontatzeko ba, zuen esperientzia eta zuen ibilbidea. Entzun duzuen bezala, aspaldia ziginen, esperientzia hau Eusko Jaularitzak bultzatuta orain dela 11 urte hasi zenean. Nibe zuzendari berria, eskolan egoera berria, hiru eskolaren fusioaren ondorio sortutako momentu bazan, eta funtzionamenduaren hobekuntza eta proiektu orokor baten bila geuden bitartean, ba honekin topo genuen eta horretan hasi ginen lanean, eta jarraitzen dugu ordutik ona. Lehenengo momentuak ez ziren errezak izan, baina aurrera egin genuen eta niretzako momenturik garrantzitsuena eskolako estrategiko plangintza osotu zenean. Lehenengo aldiz, hezkuntza proiektu egin genuenean, guraso, irakasle eta ez irakasle langile ziren partaidetzarekin. Eta norabidea argitu ondoren eta kalitate sistemak laguntzen zigunez funtzionamenduko sistematizazioan, ba, horretan hasi ginen, gure irakasleariaren prestakuntzan sakontzen, eta momentu txarrak eta ona pasatzen bere bai. Ze momentu gogorrak esan ditugu, baina onak ere bai. Eta orain honekin gogoratuko garanez, ba, nik uste nabaria direla eskolan aurrera, emandako aurrera pausuak eta hobekuntzak, irakasleekin egiten den tutoretzan, ebaluazioan, gure arteko prestakuntzan, beste hainbat arlotan ere. Eta nik uste dut, hemendik aurrera ere ba, lana badugula, eta bai eskola bakoitzean eta sarean ere. Nik uste dut asko indartu behar dugula eta pauso ausartak eman ikastetzen ebaluazio mailetan, eta irakas praktikak hobetzen eta danon artean erokortzen. Eta irakasle sarean gagozen eskolen irakasleak ere koordinazio mailetan eta elkar trukatzen esperientziak eta sarean zuzendariakin batera lanean. Zer suposatu du zuen ikastetxean proiektu honek? Regia, eskola komunitateak nola baloratu du proiektu? Hasiera baten ez zen ikusten argi zertarako sartu hainbeste goizeko hitzaldian izan dudan bezala, hainbeste erregistratzen eta hainbeste adierazlei jarraitzen eta bar, baina nik uste dut gaur egunean ikasleek eurek ez dakite honetaz askorik gure ikasleen adina ikusita, baina bai ikusten dute beraiek ere ba, parte hartzeko beste foro batzu dituztela eta hori ere hobetu egin dela eskolan. Irakasleak eurek, naiz eta batzuk oraindik gogo sartu ez sistema hau, ba, eurek ikusten dute segurtasuna ematen digula azken baten danok adostea, prozesuak eginda izateak, behin eta berriz ebaluatzea adierazleak, hobekuntzarako tresna badela hori inok ez du ukatzen eskolan. Behar bada beste eredu bat egongo zen hobetzeko, baina guk hau aukeratu genuen eta bai hobekuntza ekarri du. Eta gurasoak dudabarik eskatzen dutela pila bat. Beraientzat, konfidantza da eskolarengan esatea gure eskola sistema honen bidez kudeatzen dela. Beraiek hori azaldu egiten digute behin eta berriz, eta naiz eta eurek ere kexatu hobetu behar dugunetaz, badute konfidantza egiten dugun lanetaz, eta hori adierazi egiten dute asebetasun inkestatan, sarritan gainera. Olako ibilbidetan, ibilbide konplexuetan, beti izaten dira goraberak. Bueno, zeintzuk izan dira klabeak, hain zuzen, ba, eragozpen horiek? Ba, nik uste oso zuzendaritza taldekok argi izan dugula, hartutako ibilbide hori, gure eskolarako bide egokia zela. Eta nik hor uste dut gure lidergoa harri gelditu dela. Gero pazientzia, goizean bezan dut, pazientzia behar da, konfidantza irakasleengan, naiz eta batzuk gogorik izan ez olakoetan sartzeko, ba, erakutsi emanez, egunero, beste batzuk egin dutenak, ze ekarpen dakarren eskolara,
ze onura den eskolarako eta ikusiz beraiek ere ba horretan sartzeko aukera dutela oraindik. Baina gero bestalde batetik sarea on ikuste dut. Sarean egin dugun lana eta sareak ematen digun laguntza eta ditugun aukerak han partekatzeko gure kezkak eta gure praktikak nik uste dut ezinbesteko izan dela aurrera egiteko. Sare barik uste dut ezala izango sarritan posible aurrera egitea. Nik uste dut zuzendaritza taldeak argi izan behar duela nora doan, zen den eskolarako bidea, pazientzia izan eta konfidantza izan irakasleengan eta gero sarea, hiru gauzak.